Andre eta Jabe ikuskizuna aurkeztuko dugun proiektua da, nahiko berria, eta azaltzen du garaiko eresietatik, 15. mendetik gaur egun arte, egon diren emakume poeta eta bertsogileak. Eta azkenean nahi duguna da, egon zirela adierazi, existitu zirela azaldu, eta beraien kantuak ekartzen ditu, beraien bertsak eta beraien olerkiak. Saiatu garela garai bakoitzerako musika desberdin bat pixkat egokitzen musika hori garaietara, eta gero bai musikatu ditugula pare bat poema, gaur egungo diena gehiago, eta hori pixkat ikuskizunak guiko dago bertan antzerki, poesia eta musika gutxi gabe bai, pixkat eraman garrisago edo txirro. Helburua da azken batean, jakintza hori transmititzea, hitzaldi moduko bat da esanez, ze egon zen garai bakoitzan, zerri buruz idazten zuten emakumeek, baina helburua da modu erakargarri eta erris batean egitea. Eta hortan musikak asko laguntzen du eta gero irakurketa dramatizatu erabiltzen dugu. Eta kuriosidadeak kontatzen ditu. Hasi berri gara. Hori da. Beraz ezin dugu esan bulkatuko dugu, laserituan. Momentuz ez. Momentuz jarraitzeko oso makin bai. Hori da, baduzkagu goza kontatzeko eta jendeak nik uste entzuteko gogoa ere baduela. Ez dakit,